falta da. Ibarrako merkatarien elkarteak Gabonetako sarien zozketa egin du. Zemuzko harrera izan du ekimen honek? Aurten, gure balorazioa oso ona izan da. Parte hartu dute bai haur eta nerabeek, eta 3 ekintza ezberdin egin genituen. Egun baten, estalpe honetan puzgarri jarri genituen 2 egun segidatan, eta haur asko bildu ziren, eta beste egun baten zein ekintza elkartean Danontxokoan eskutik sukalde tailer bat edo izan zen. Bertan parte hartu zuen sukaldarik Egoitz eta bere arreba Itsasok. Eta, geho beraiekin afari merienda bat ingenuen erabekin, da oso gustua gelditu zian. Eta gero azken egunen, etorri zen xestero bat, matxin xesteroa edo, eta kurso bat egin zuen parilerok eta umek ikasteko, eta gero ume bakoitzak bere etxea eraman zuen. Eta gure partetik balorazio ona izan da. Eta guain, egun hauetan Ibarrako saltokitan erosketak egin dituztenan artean zozketa bat egingo dugu. 4 txeke 1 euroko. Eta guain hasiera emango diogu zozketa honi. Diru hau izango da saltokietan gastatzeko, asoziazioan sartuta gaudenan artean. Lehenengo saria Larisari tokatu zaio 3rakoa, 2. saria Maria Angeles Inglero Ibarrakoa, 3. Josune Ijurko Ibarrakoa, eta 4. Paco Santos Ibarrakoa. Hauek izan dira saridunak. Gure lema hori da, jendea ohitzea, herrin erostea, zentro handieta jun beharren, herrin ere bere abantaila bauzkala eta ohitura hori hartzeko.